Bueno, gu urte askotan txerra mendizala ezela ez autuan mendizala egin elkartu behar, eta, bueno, akalderatu bingo esko, menditzen inguruen, da hori. Unai, hazi. Ezi nahi. Bueno, dakiken bezala gazte kuadrilla jonuan xoxotea, akampada bezala, eta bertan behan zagorra eta zuaitz uzkau, ze iruditzaigo, ze iritziak horren inguru. Ni uste gazte bentzeena lotuarri gala, gazteak egute mendira, igual butu egiteo planain, kozejan datan igual bertan gazte, gaztio hartzen mendila gala, leku bat garri maten duer dala, eta ni uste hori ezin da lain, zeit. Ze iruditzaizu mendile gaur egun nola dago, no garbile, ze iruditzaizu? Bueno, ni uste mendizala ezela, garbila hola gehien bat, nahiz da tartika zagorra ikuste gen, eta horiek ekidin beharra hola uzet, baina, bueno, gehien bat hola garbila otea, eta ni mendia junta dizenin, azti igual da aldin, bueno, aldo hortatik ez egin ningo arazo ikusten da, hola ze hor dela uzet. Bueno, eta bukatzeko gazte jende asko ikustean mendialdien odanak zarra zeaten. Bueno, nien jau gazti nahiz. Baina, bueno, ni uste gena zarra jute dela, mendia jute oitura hori gema zarrak edela, gaztik gaur egun lokaletan dala otege, eta aldo hortatik uste txkia pertu ingea lao. Eta, bueno, zait, ni uste bultzaerra hola gazti mendia gutia, ze azkenin torkizune gugea, eta... Eskarri asko inai gure inoteatik, da, hoxe, onden beste ez da bukatu eta bat azkeneko alkarrizketa dut, eta hoxe, eskarri asko. Bueno,